Legatza saltza. Ze arrai puxka, Bai. Begira. Eta fresku. Eta ikasiko dugu batez ere, nola moztu behar dan legatza. Hori da. Hori da gaurko ikasgaia. Osagaiak, Igor. Badekogu zainzuriak, txirlak, arrautze gozia, zainzurien saltza edo ura. Perejila, baratzuria eta irina. Oso ondo. Zainzuriak dira, erderazko esparragoak. Bai. Gaztengoaz, euskalitzak, euskalitzak. Oso ondo. Azteko. Azteko, legatza hartu, Eta moztu. bai, eta moztu. Zuk moztezun bitartean, Bai, zure ezagun bati dituko diogu. bale. Egit ezauten dezun. Haren ordan. Ean ordan, ez da? Bai. Segun nun, bai. Bixenta, Bai, ze moduz? ondo. Zuzea gure gonbidatuaren ama, ez? Igorren ama. Uste baiet, hori bada bauena bai. Ze moz bizizea? Normal, zer zengu ba. Ez ondo txerto. Normalidade guztia. Aizu, Bixenta, Bien eskatu leikena, zer. ez duk erakutsi diozu nahaskia egiten, ontxo nahaskia, zure semeai. Zein? Errebueltua? Onguena. Bai, Onguena azte, bai. zu erakutsitakoa zea, bai. Bai, uste otikin dauela, hola, nezakit, berak ikesitako dauko dau. Ikusit eukiko dau. Begira hemen zein daukazun hemen ondoan. Zer ama? A ber, zer. Ondo? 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 Ba. Ondo? Zu sukaldean ondo aritzezea? Bai, txiko gauzak itxeko bai. Kanpora asko ez. Eta asko erakutsi diozu Igorri? Sukaldean? Ez, Igor konpontzen da nibarik badeuko laguntasunek eta lantzien behin, joeten oso lantzio zertxo, gelden para pasaitiarren, baina ez bestela bera konpontzen da. Oso ondo, Bixenta, muxo handi bat. Venga, ama. Tierra, bueno, Agur. agur. Ze maja zura, ama. Ahí está. Joe. Maja askoa. Hemen dekogu, ja. Kanpoko guztiak kendu diogu, eta hau eskamatuta ekarri joia, bale? Oso ondo. Orduen, nahi dugun zatia, ebakiko dugu. Ze zati erabiliko dugu? Nik niretzako berena da, Isatxa? ez, erdikoa, bale? Erdiko zatia da, Igorretzako berena. Oso ondo. Hartuko dugu tajadalako on bat. Hemen daukagu birentzako platera da? Bai, ez? Birentzako edo. Bai. Eta, horrela, ongo gara, zabaltzen. Egiten dezuna da, moztu, eta Bai. gero bizkarrezurra tokatzen Hori da. danean, Hori da, zati, horrela, begira, bizkarrezurra ez daukagun, ez? hori da. Zati honetan. Azkenien ditzen da erderaz suprema bat. Suprema da zati hau. Hori da. Legatzaren erdialdeari suprema hitz zaio. Hori. Kuadernoan apuntatzeko datua. Bai ez da, Eta orduan, hau da beste zatia bizkarrezur gabekoa. hori da. Orduan, zatitu behar da bizkarrezurra tokatzen zaigun arte eta gero, ez? Hori da. Teaka. Justu pasa labana, azkenean aukela eskentzeko, eta garbi gelditzeko. Eta hemen ez dago ezurrik? Ez. Garbia dago. Hori da, bat bez. Begira, zer gaix mozten da legatza, Bai. oso ondo. Egingo duguna da, olio pizka bat bota, egar. Sua nola nahi dezu, Igor? Ipini zeira edo. Zeira. Ai, ama. Ze gertatu zaio honi, txaine? Ez. Bakitze gertatu zaidan, nik normalean zeira jartzeko batutan egitetena atzekikoa. Arrebes, da? Arrebes, eta ez du funtzionatzen hemen. Honek. Olio gehiegi, gutxigi, A ber, horrela nahiko, pizka gehiago bota. pixka gehiago. Hola, Oso ondo. Eta hau jaso egingo dut. hori da. Eta behin egingo duguna da, baratzuria Moztu? moztu, etxera. Horrikin biot, Hori da, txukun hemen txorienen dena,
txinba garbitu. Hori da. Eta hain, baratxuria, bale? Sakatu egingo dugu berriro, lehen moduen. Eta dantzan jarriko ditugu olioan. Hori da. Zenbat baratxuri bat? Bai, batera nahiko. Oso ondo. Urrengo pausua litzateke Irina bota. Irina botatzen diozu olioari. Bai, baina lehengo kolore pizka bat hartu behar dago Baratxuriak. baratxuria. Oso ondo. Ba hor, falta dena oin, irina botako diogu. Vale, irina botatzen da hemen olioari. Loditzeko. Bai, loditzeko, baina olioari botatzen da, horan pikorrak ez direz ateratzen, bale? Nola? Pikorrak ez dira ateratzen. Zentzien, ura botatzen baduzu lehengo, eta gero irina, ba, pikorrak agertzen dira. Lira punto egin bioz, ezta? Oso ondo, beraz, loditzeko modu bada, hori ekintza hau oso klasikoa da, ez, Bai. sukaldean. Irina botatzea baino ez bota aurretik ura, zer bestela pikorrak ateratzen zaizkio saltxari. Hori da. Begira orain, saltxa zedega daukagun, orain egiten utziko dugu, eta Egin behar duguna da, lebatza sartuko dugu, lehengo gatza botako diogu, gatza legatzari, nola Bai. botatzen diozu? holan, Normal, gainetik, ez? normal. Bai. Pizka sakatu, Sakatu egiten Bai. duzu gatza hartu dezan. eta barruan jarriko dugu. Zenbateko temperaturan? Sua? Zeian edo ipini. 6an. Vale? Oso ondo, Igor. Orain, deko guz hemen zainzuriak, txirrak eta Eta arrautza arrautzak. duzu. Nahizu Hala. arrautzari azalakentzeanik? Bai, negozu. Vale. Vale, eta nik perejila moztuko du. Oso ondo. Vale? Perejila beti botatzen diozu legatzari? Bai, azken nien kolore pio bat emote hortza. Gero, Hortxe. Igor, gauza bat komentatu nahi nizun. Bai. Bakizu, jaso ditugula zure bizitzako argazki batzuk. Bai, Nahi zu erakustea? bai, negozu moduen. Ikusleak zu ezagutzeko pixkat gehiago, Hemen txauzkagu gura ipatean, Bai, eta nahi asko gustatu zaizkit, bueno, lehenengoa da zure argazki bat hola serio modukoa hola, bai, hori da kanpoan, restaurantien. Bai, ez da, hau, zure jatetxearen kanpokaldean, ez? Ah. Gorria da, ez? Bai. Horma gorria dira. Gero hemen daukagu zure lagun batekin, Arrizo segaz. Rizos. Bai. Rizos da zure sukalde laguntzailea? Lehen bai, oin ez. Lehen bai. Oin, Hau da lagumin bat, Rizos. Bai, Begira, biago ze plantakin, zaudeten. Gero, hau da gustatu zeitenetako bat. hori da Joni de Maio. Zein da hau? Hori Manowar taldean ikutzen da. Hemen ospetsuak, beti Txas, xun. Oso Bai, bakatu. Hau Jarri, botak jarri. jontzaz, ez dantzien. Hale, Hau oso garrantzitsua da. Hau da ura, zainzurien saltxa Bai, edo hori da, ura, ez? zeintzurien ura. Zainzurien ura botatzen diozu, zergaitik? Azken nien zapore pilo bat emoten dutza, eta ez duzu gatzaik botar behar, bale? Saltxari ez diozu gatza bota behar. Ez, Hori da. horregaitik da. Zaintzuriek daukate gatza behar duena saltxak. Hau, garrantzitsua da datu hau, ez? Bai. Apuntatzeko modukoa. Eta azken nien puntu-puntuan gehatzen da beti. Tatuaje hau daukazu berazuk. Bai. Hau bakarrik edo gehiago ere bai. Gehiago dekuaz, baina hori tapaute deko, ja. Eta jende ospetsua izan ohi duzu edo? Jatetxean. Bai, lehen produktora bat etortzen zen eta ekartzen zuen, Diego Zigala, Bai, el Zigala eta dena. Motorhip, Bai, jende hau. Oso ondo, gero hau da etxeko txikia, ezta? Bai, Nola izena du zure semeak? Anartz. Anartz. Guapoa. Zenbat urte dauzka? Oain dauzka bi hiru. Bi eitiko. Zemo zaite izatea. Ondo. Gorra, ez da? Bai, Bai? bai, Eta hau zu, bai, txikitan. anartzen adinean, Bai, beti Begira, txakurra gaza. Bai, izugarri gustatzen zaizkin niri 70 hamarkadako argazki hauek. Jarritu, sukaldea. Bai, Botako diogu bai, berezia. perexila orain botatzen diozu, ez amaieran. Bai, berdin ja, Berdin ja, jo. Bai. Gaur, Berdin jaio, esatea ez, berdin jaio. berdin ja. Ni Berdin berdin ja. ja, esateot. Nei, izugarri gustatzen zait zuen Euskeria. zonaldeko euskirie. Bai, ez da. Kontagiatu egitea zu batzutan, ni hemen Gipuzkoara atatzea, baina. Pizka gisa botakon. Orain, ez lehenago, pikorrak ez ateratzeko. Hori da. Gero hemen daukagu baserri hau. Bai, hori Hau da- otxan dizon da, Mainondo baserri. Mainondo baserrixe.
Eta hemen jaiotakoa za, edo zure familia jaiotakoa da? Ama da orkua. Ama da, Bixenta da. Bai. Bixenta, ezagutu dugun Bixenta. Anaia eta zu? Hori da... Zeintzea zu? Nina txikerrena. Eskuinekoa. Bai. Ze jertxe politxak eta. Bai, ez da? Baina, horitzapen batzuk etortzen zaizkit? Hori ama, zukaldien beti. Sukaldian beti, ez? Beti. Horretik anengoa, bera, sukaldian zaude baina, ez? Nik uste horrek eragin dizula amak, Bai. Orain zainzuriak orain jarriko ditugu? Bai. Arain... Ez, txirlak. Txirlak lehenko, bai, zabaltzeko, bale? Txirlak zenba denbora behar ditu zabaltzeko? Ba, minutu paregaz zabalduko dira. Bale, ba. Bale? Oso ondo. Amatxo Bixenta, sukaldean. Eta gero nahi beste bi argazki ere gustatu zaizkit asko. Hau da bat, hau nun da? Bai, bez. Oporretan, ez da? Bai, oporretan izan da. Eta hau, familia guztia, amonakin. Baserrian. Hori baserriko euskatzian, zelan ziren lehen goku. Eta zuzea txiki hau, ez da? Txikerrena, bai. Eta hau edia lengusuak. Ze polita argazkia. Nola izena zun zura amonak? Mari. Bueno, izena zun o izena du? Ez, zun. Zun, Mari. Zerra, Bixentaren ama. Bixentaren ama, bai. Eta baserria? Mañondo. Mañondo Otxandixon. Bai. Hori da Urkiolako bidean. Gipuzkoarra garenok asko ez dakit jungo zian Urkiola aldera, baina hori da Urkiola bidean. Ongo eta juten die, bai. Bai, tortez ezkizue Gipuzkoarrak Bizkaira, Bai. Bueno, zainzuria. Bagizu dietarentzat eta oso ona dela, Bai. Zula bate loditzen eta... Fibrasko eko, ez da? Bai, eta oso ona da, bai, osasunerako, orokorrean. Bueno. Ya está, bukatu aldeu. Orain, inbidana, bakatu. Hau erditik moztu behar da. Oso ondo. Bueno, gaur egin deten lan bakarra. Arrautza erditik moztu. Bai, eta barrura zuztu. Nere aportazioa, izugarrizkoa. Ze ondo, ze itxura, Ikusten zuen saltxak nola daukan... Loditasun da testura hori, ez? Irina eta zainzurien saltxare botatzearen ondorioz. Bueno, amaitu egin dugu, eta egin platatu egin dugu, bale? Platatzeko zer egitezu? Ba, holan zatiak ipini. Oso ondo. Irakurri dut zuk e-maila bialdu zenigun. Bai. Zure sukaldea esatezuk oso koloretsua dela. Bai. Betik, kolore pizkatxo bat ipini behar da beti plateran, ez? Azkenien biztan be, ez? Ondo sartzeko, ez da? Hori da, pio bat itzen da. Oda zuk garrantzia ematen diozu nola aurkezten dituzun. Bai. Hau azkenean plater klasikoa da, Hau da errezeta bat oso betikoa Euskal Herrikoa, ez da? Bai. Bueno, batzuk zainzuria jatzen dute, besteak ez, ere ez? Esparra bat beti jatzen da? Bai, platerra esaten den moduen jartzeko, bai. Baina, bueno, azkenean, gero jendiek egiten dago. Ze xalda ederra, Eta usaina, horrendik ere hobea. Horren ezin bida.